Bai, baino segurunik ez dago beste aukerarik momentu honetan. Ikusten hor dago da zikloen amaierak eta ziklo berrien hasierak. Eta alde batetik daukazu normalizazio politikoa eta da, bueno, bortizkeria guzti hoien inguruko ziklo horren amaiera eta horrek suposatzen dituen eta suposatu izan dituen ondorioen bideratzea eta gero daukazu eraikuntza fase baten atarian zaudela eta tresnak gainera badituzula ikuspegi instituzional eta sozial batetik eraikuntza fase hortan sartzeko. Un transizio helburua justo kontrakoa da. Impasse, standby honetan zarra ez da amaitu, berria ez da hasi, egoera hortan mantentzea urteak eta ez dakit kasu honetan izan daiteke igual Raxoiren izaera, kasu honetan herri izaera galego hori, ba bueno, gaiak utzi, arazoak utzi, ustelduko dira eta ustaltzen direnean komoduko ditugu, ez da, eta bitartean mantendu neurri batean euskal gaia standby horretan, normalizazioa luzatu alik eta gehien. Ze badakite hori izten denean, eta normalizazioaren fase hori izten denean, beste fase batean kokatuko garela, eta fase hortan tresnarik ez dutela eusteko. Nolabide esan da, Euskal Herriaren borondatea bortxatzeko eta kontrolatzeko tresnarik ez dutela. Hor dago pixkat joko estrategikoa, horregatik, noski beraien aldetik, insistentzia berezia hartzen dago eta ez dago da biktimak eta hau eta beste horri ere kasu inbertzaio dudarik gabe, ze horiek ere ondo itxi behar dira, ez da edozein mugotan itxi behar.